Bueno, mezu izugarriak, eta nola ez, ba, euskara, euspot eta kooperatiba, ez? Osea, nik uste dut egin dugula, ba hori, ez? 80, ia 100 euspot lortu ditugu, eta hainbeste gazteriarekin eta guztiak lantzen zer den kooperatiba bat, ba, egia esan Euskadiko Kooperatiben Goren Kontseilutik bakarrik esan eskerrik asko euspot eta datorren urtera arte. Jo, ba, ikusi ditugunak oso ondo zeuden, da gainera ibili gara komentatzen, ez? Maila aurten zala altua, zeudelako asko eta oso ezberdinak, osea, batek jartzen zituen kartak, beste batek plato baten, orduan politak eta zalantzakin ibili gara ea zeinek irabaziko zuen. Bai, hori da, osea, azkenen gai honek ematen dizu sortzaile izateko, ba, lekua eta azkenen nola hainbeste ideia altzaizkizun burura hau, ba, zeren oso diferente beraien artean eta osea, oso originalak denak iruditzen, osea, orduan, nivela oso altua. Nola ez genuen denbora asko, azkenean animazio bat egitea adostu genuen. Pixkat kostatu egin zait, marrazkiekin egitea, zeren asko dira, baina azkenean, ba, oso pozik gaude, proiektu honekin. Ideia izan da lehenengoa, Johanarena, eta gero nik, animazioarekin, nenbilen. Bueno, hasieran geukan ideia bai izan, bukaeran neuena personak agerketia eta pertsonan aurpegixak agerketia gura geben, ba, kooperatibismoa irudikaketako, eta bukaerako emaitza hori izan dan arren hasieran, testigantza luziagoak ere jartia gura geben, baina gero, 30 segunduko bideo bat egin bidanez, hasi ginen mozten, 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 eta, ba, Rosaliak egin jauen ABC aixo hortara salto egin geben, eta apur bat horren estetikatik fan da dana, eta, ba, hitz proposamenak, sailkatu geben letra bakoitzeko, eta gero jentiak, ba, askotan eurak esaten eben, kooperatiba ezberdinetara fan ginen hau grabaitera, eta kalian, ikusi geben, ezaguneri baita esango zan, eta hori, ba, jentia fan zan esaten apur bat, ba, eura sentiken hemeina. Harekin ahalduntzea. Berekin berrikuntza. Berekin demokrazia. Euskara. Formakuntza. Gertutasuna. I indarra. J de jubilado. Konpromisoa. L laguntasuna. M-rekin malgutasuna. N nortasuna. O ongizatea. P letrarekin partaidetza. S ziurtasuna. Talde lana. Urekin unetxoak. Z zoriontasuna. Ostra, ba, ez du pentsau, eske oso resiente daku, baina, bueno, esan du inbitekula gure gelakoa kafe batera. Ez dakit. A ber, hori esan du emozionatuta dauzen Hori esan du emozionatuta dauzelako eta majuan egiteko. Gero igual ez du ingo. Baina, bueno, igual bai, ez dakit, ikusiko, ez dakit.